bat Urbietako zelaitxik hemen Rupize Orezko Maile amazazpigarren jardunaldi parkatu baina Hernani etorko damen derbizen bile eta gaurkoan Joseba Gurutz San Miguelen amabosteko aia prestetan zera iratzeko laster ordeko guz basurti epe bai urtetako trikolorragaz dator bategaz Seneko Noriega bi Guaitzotaino iru Mikel Orbegozo lau Arlaitz Otaño bost Beñatiradi sei Ander Gutierrez zazpi Iñaki Otxotorena sortzi Jon Otxotorena behatzi Gorgenu amar Peio Pérez amaika Tomas Elorza amabi Iraitz Garmendia amairu Igor Etxebarria amalau Matxin Collado eta amabost Oyer Garmendia Oskar Lastarloa eta bere lantaldiek hemen atako daben amabosteko ahordeko zuia kantxaratzen Mategas Unai Lasa Billon Bilbao iru Matia Sánchez lau Oskar Lastarloa bost Iñaki Ortiz sei Mati Fouls zazpi Jon Maguna Zelaya sortzi Mua Sala behatzi Kerola eta amar Federico Castiglioni amaika Abdela Fataf Saef amabi Koldo Barandaran amairu Martin Soubil amalau Jon Urkijo eta amabost Inigo Laeta ordeko zu amabostekoan hor lehenengo lerroan Lasa Jon Bida Matias gero Nico Martínez eta Bruno Mercanti bebai daur ordezkoan aulkizen Kepa Malas Etxebarria eta Jon Mikel Ordorikagaz bebai batera naiz eta bueno usteit horre Bruno ez dau lehenengo lerroan arti moduen sartunde ekosetan irugaz neko da eta sorten bat berari ikusko guia gaurkoan sartzen garen aguaz partiduen aurrera aguaztera doa Montoya epaile Pedro Montoya Gasteiztarra menaboten da benin genuak lehenengo baloie gora lehenengo posesioa Gernike Badoa baloi ostabe beste mandarantz jarraitzen gu ondo presioan afte baloie bera goratu sailkapenieri begira da txubete mongotzagu pasadan hastien talde bize garaipen batetik datoz garaipen garrantzitsuek Hernanik denporatxo irabazi barik eta bere bigarren partidu irabazi dugu apuruet esperantzak azetorko da 12 puntudeko azkenengo postuen dau baina ondino posible ikusten dugu Orezko Maila honetan mantentzie 20 gaz dau Getxo 24 Bigo 24 Bordizi Barcelona dau 25 gaz Zerrezeri irabazitxe pasan hastien basurdiek bat artetxu bezala baldu dabe zazpigarren postu horregaz Zerrezebera dau 27 gaz eta zeigarren Gernike 17 gaz gaurkoan apuru eta fiantzeteko zeigarren postu hori basaretorko txarto irabaztie da aparte apuru presioa sartzeko hor goikoakaz ikusko guia badauen erarik lehenengo seiritan geratzeko benetan hemen posesioan Hernani sakatzen lehenengo jokaldiz ona kontu zor erdirentz Peio Pérez Peio maloie galdu eta zigor golpie hor Iraitz Garmendiak Teola itxi zailkapenari behitxuten barik jokaldizetara behitxuten gauzoin ikusko guia Hernike gurtetan daen apurbete zela jarditzen gure zela jarditzen sartuzko Hernanik esaten da moduen da untxeia hortutxe zela jardiko marran ganien bertan eukiko gu eurrenantz jokatzeko bigarren minutxue betetako hemen Urbietan eta bueno, gaurkoan feta dekogu hor joko zabaltzaile moduen Ikerola eta baloiek altzetan egoak afte eta Urkijo eta Inigo Ola eta dao bak moduen atzien hor da feta bera ostiko amoten bizkor baloiek aixiegaz asko geratzen da goratu foru partetik zuen iruditzen eskumetara aixiek hortik joten da bela eskumetik eskerrerantz non askoa beraz kontra baloi erroratu ez ez dino hor kontuz, mamma mia, belaune izteko moduen bota da hor Matxin eta min hartzeko moduko jokaldiz egan era partida zitxe segiduen ondino apurbet ligabentuek eta danak ez da zinen hain bero eta ikusko gueben beste tutz bat joko apurue bizkortzen gu gogoratu Hernani aurrelari pisutzuek eta deko jeseta hone partiduek gustora ibiltzen die eure saltzan, ritmoa moteko gatz holako zelai baten beraz kasik etzien jolazten da oso moduen
Sentiko die, landare toki be, ez da goten asko beto baino, gogoratu pasan aztien hemen. Usta, partidu bai osalaz, zela izan daiko sufritu dagoela, ustartzi ez, dugu baloirik atara ez bezein. Bete bizkortxo eru gara, da hortxe gauze, geure zela izan, ezin jokatu euren zela izan, eta oiko presiño horregaz hasi partidue. Lehenengo mintxo hauetan, guren zaioko marratik urbila gauze, eurenetik baino, da hori ez da seinale hona. Ordua genua, oztabe, beste ustartze baten. Baloie, barrure sartzen. Ia, hemen dano gauz daia, sarratu atiek. Urbietan, gaurkoan giroa, eurieta, iseieta, bai, baina kirol giroa dau, hemen ambientie. Arroinek bat abestigaz tupuzteitzen. Genua, ez deus hartzen, golpie. Otxoto anaize zarra ordoa, gaurkoan sortzi moduen. Zazpi moduen anaizi dator, Iñaki. Bizenarte kontuz Genua jokaldize, urkijo baino bizkorra hau eta lehenengo ensaioa. Lehenengo ensaioa, Genua jokaldi ona, horre urkijo saldute geratu da. Eta merito gehiago erasotzaiena, defensien begire baino. Eta dana dator horre. Dekogu eratute egitura bat, ez du jolasten, azkenin epaiek pititasku horre ustartzie eta geure zelaizen, da horre gozu pasaten di geure zelaizen. Kontu, partiduko 5 minutxue bete orduko. Utz eta bost, 0 eta bost, erran neurretik beste bietxeko aukerie, aixe asko dabil, apoiozko hankiebe bigun. Hor zapaltzeko, eta gongo errez. Eta urruntxue bai anguloan, nahiko alboratute, ia isiltasune mesedez. Badoa, agara. Zuzen barik oker joan da. Arrunesko bide hartun daukideu, Genuak horre. Apro eta Aixien laguntzi bilatu deu, baina ez deu sakatu egin beste. Aixiek. Eta bueno, bost eta bapes. Aixie gogor, jauten hemen urbietan. Ez gauza di. Maloi Sakie jokatzen Hernani. Aurrelarizen jokorako presteta. Baina hor, Genua, Kostikoa, gora. Ez dago ezer antza hor. Bueno, ez dago baina goxandirik hor Lasak, Donostiarrak hori zatetzu Montoiari, ja segu dauen etxe hor, bera behegan daula, ez dago ikutu inor. Kontu Genuak, aixigaz metro batzuk irabaziko deu, ziurren nago eta biko lerro lantzia zahartuko esku. Buf, oso ostikona, oso ostikona. Benetan, be? Eta hor gauz, Eta biko barruen, zartuzku Genuak. Eta hor, galdute kontuz. Lasa, pasillo eskatzen Montoia. Nos baloio garbitzen. Epa, ondo horre, Matthew. Atzera, Ostikoz, Feta, Barruen,
jokoa jarraitzen de, jokatzen ordoa oier, Danagaz oier, bera, jokaldize jarraitzen deu, Belegan eta Matius defensan, Genua, kontuz barrurentz, bai, baina hor ez dagoen Bape, Bizkor, Otaño, eta baloia horretatu eskuen itxitxo Genue, baina, ez dugu espero isen, baloia horretatu ritmoa bizitxu bigu, ritmoko partidu, prepara bizaki, aurrelari pisutzuek eta puntu asko hartzen deuz Hernanik, Lauren dago eta maika hartun deuz, bueno, Gernik nahiko txo hartzen deuz hori izan, baina ensaio asko ikuskuia gaurkoan eskuratzen gun, desabantai hori, Ola eta nostikoa euren zelaire, baloi asko geratzen dugu aixiek, hor jarraitzen gu Ostabek, Olladok, Garmendiari Oierren nostikoa, Ola eta Ostabe euren zelairentz, asko geratzen da, retardadatxo ebe jaso deu, Otxotok atzera Ostabe Oier, recepzio eskatxue, hor jarraitzen gu, Ola eta oingo ostikoa planoa bada, Lucia ba, ez da txarra, ordoa Ostabe Otxotok beste ostiko bat, hau bai, kanpora, ez, Urkijok barneratu du, Ola eta erdirentz kontu sol, bai, arreratu emongo deu peio, ez da balora arreraturik, neu pentze bai, edo gure iseti igual gehiago beste dozer baino, baloie, Genuak, Ostikos, Leporantz, da, ezin euren zela jarretzen sartu, lehenengo 10 minutxuek, gutz eta bost, zailkapenari botatzagu biztasua beti, Goitxik, Braka eta Sanboi dauz hor goixen, 13 partidura hasi eta 2 galdute 63 puntu gazbizek, ze bonusetan be antzien, behatzi erasoan 2 defensan, Brakak, 10 erasoan 1 defensan, Sanboiak, edo Sanboianak, Fisneros dau, 3 berrota 18 gaz, 10 bonusegaz, 12 partidura bazitxo nepe, 11 partidura bazitxe, eta 10 bonusegaz bai, berrota 4 puntu gaz, Salvador, horrek laurek igual potentienak aurtuan, nire iritziz ikusi dutezenak bentzet, eta Batko, eta Gernike hor, 5. eta 6. Batko berrota zazpi, Gernike 37, eta 7. 27, beraz 20 puntutako tartie, 5. eta 7. artien, da hor erdizen Gernike 6. postuari menderatzen momentuz playoffetarako pasua emoteko, denboraldia zikeran igual duda asko gonzien, aurrengo helbureri buruz, onja nik uste eta azkenengo jardunaldi honetarako, ondo markedala, horre Genuak atzera asko keino egin dugu, Montoya bekasi obliketan zozer pitetako. Namendoa Genua. Ordoa Genua, zabaltzailegaz, jokaldize eitxe, kontuz, labandute, zentroan jokaldize, hor Garmendia labandu, posezioa galdute, zigor golpie baino, gehiago ez da itxizemadan hori. Zigor golpie, hola eta hola eta nostikoa kanpoan. Euren 22ko lerro barruen tutxe, benga, animo, 12 minutxu terdi, hemen, Urbietan, utz eta bost. Eta movidun bierda, azkenengo zailkatuek hemen, kostata eta bierdeu punturik. Baina derbizetan horrek gauzedanak, astuitzen die. Eta nik ez da izelako demonioko parekatasunea agertzen den beti.
Ez da lehenengo dazken joan. Kontuz hor, Iñaki Ortiz, bera. Hor jarraitzen gu, azkenengo metroa bile, zabaltzen, Matiu bera, garbitzen, Jonbi eta Mua Sala, Ola eta altzetan, Feta, saltoan. Kontuz hor, baloio jeusitxe. Ez da banik antza, nik gutzat abana izin dala. Momentu honetan Inigo Ola eta tapetan hor, posten moduen, Iker Ola eta galtzeten dago ezta bebez talderantz, hori bai, oin bai, bagabiz. Erasuko jokaldi, pro jarraitxo alinimo Iker, ostabe besterantz. Zabaletik ondo Matias, garbitzeko birgu, Ola eta eskure jokatzen, Matiu Fouls, bera, garbitzen, Ola eta ostabe zabaltzen, ostabe zabalerantz goaz. Jokaldi ona, ez da begaratzen eurek, Feta, Beien, ostabe lasak hartze deu. Afte katzen eskei, Martin Soubil bera, Ola eta Ikerrek Feta, atzen eskeitxe, Orda Mua Sala, Lerroak apurtzen, Matiu beganera botaten da, baloie zapaldu hor, zapaldu iso. Ez dugu ataten hor, obala, eta nik uste erasoko jokaldirik eta jarraitxuena, malagarren mintxo honetan, izebi mintxo gongara alderditik alderdire, obala eraten, asko sufriduten deu. Hernaniko talde erdize eskuek errezen diela, eta hori apurubet keinu, zozer kantze dielakoan. Ostiko oso ona, oso ona. Genua badakigu zer nolako jokalaretxetan. Igor Genua, gorkoan behatzin moduen, joko zabaltzaile be inoiz jokatzen dugu eta irula horrenetan be nolako kalidadigaz, kasik edo zein postutan. Kolari gaztiganera, gorkoan nila ensaio bat indeu. Eta kontu zagatara botan dena bebera da. Laburrera, Otxoto estado egiturari kontuz pantaiakaz joanen bierda, sakatzen joan bierda, horre protesta gitxi hau. Genua, baloia altzetan. Horre ez di sartu ondo. Den hori zendan Hernaniko Lerro erdi erditxetik Nana ganet izakatzen. Bueno, aiziep ikuste zuez zenbat denaino freneten da ben. Gorkoan ez dau arrezgetako askorik horre, joko luzera eskure laburtxu. Horatu zelai honek azte baten bi partidu, Espainiako horrezko maiako bi partidu hartu dauzela. Ez dala hori euntzen gaberdiko ez dule, hemen lokatza eta basiek gorkoan frango ongo da kontuz jokaldize hor. Ondo, Mua Sala ondo geratu da behor. Eta isue baloi hori ba, hola eta ba, venga. Hor atzetik, Matias behien ganera. Baloia aurrera duen ikustoten Erlans Morentinek botatzola hor seinali, Medik igarri da probet. Batu Erlans Morenti handik, eta Morentigaz batera metik Bartolome. Beste klasiko bila urbietan. Amazen mintxu terdi lehenengo zatikoak. Genua. Baloia aurreratu, Hor, ostabe, Peio hori, baloia aurreratu egingoan, Peio izen da, badauz irula hoia. Anima Peio entzat, baina ez da bera bakarra, gaurkoan ez da berrez. Naiz eta Hernaniko abe landare tokin ja, nahiko itxutu gongo dien. Eta gero, ongako bedartzetan, basatzetan ondo ebiltzen die. Trikolorrekoak horrek, baina
Gero zelai bizkorretan, ezak sartu xua. Ja, Mugasalak ez da bartu ondino, horrek apurbete igual aurrera etxeko itxuri edeko. Zer, aurrera badoan, ez da problemarik. Oin Mugasala, geratu jendabe. Metro batzuk egin beti, irabazten deuz Mugasalak, ondo, ola eta bizkor, nire gusturako bentzet, orda Inigo, katietu dabe. Eta horre... Aguanta, ja Mosku horre... Uztartzetik urtekeran. Eta agatara, dino maunak, Sancho, Pedro Montoiari, agatara botako gule, fetak lehenengo 3 puntuek lortzeko aukerie. Hor maunak eta Martinek hitzpare bat eukida, bez? Ez nik jokoari buruz izen badan, agatara barik jokatzeko igual. Baina, 3 puntu die. Hori bai, sartuen bierdien, nahiko erdiratute dago eta ohiko baldintzatan, baldintza normalatan. Ba... Erretxo gongo zan, baina apoiozko hankie. Gaurkoan biguntxu, aixiebe kontran, urruntxu, naizta nahiko zentreta, animo guztiziek fetan txat. Ez da guaperrez gaurkoan da, isiltasuna puretia. Badoa, pum, agara, kontuz jarra itxutzen du jokoak. Ostikoz kanpora. Bueno, bi jaurtik eta da bizik agara. Bata genuak, bestie fetak hemen jarra itxutzen du jokaldizek. Matthew Falls, jokalari ingelesa danagaz betiko moduen. Azta arloa, Oskarrek zutunik. Mugasala bera, garbitzi bierda, ola eta baloi altzetan. Fetak lehenengo arizkin, bigarren hau bai, hirugarren akatzetik batu. Garbitzen Koldo beti dago hor, beti, Donostiarra. Baloi aurreratu ez da be. Baloi aurreratu lastimine. Eta ikusko bia, Jonbi usto falta dala. Ez da aurrelari bat sartu bierko da hor. Jonbi partez. Eta holako kasutan, ez da inik ze... Ez bada bondino, urten horre ez da inik... Falta etedan... Ondino ez. Arraitzeko moduen. Zuelta imonda. Matthew Falls, berandu sartzen, kontuz limitien. Kontuz horrekaz, txartela pederrepen indataten da sepaiek eta. Ritma bizkortu bigu, Ogeta bat garren mintxu, Ogeta bigarren antzea, lehenengo zatizen. Eta fizikoki engenun erakustaldizen pasan aztien, ez tebal izuztako gaur espagun ataten aurrera. Partidu hau. Ostikoa. Aixiegaz ezin konpondu. Afte. Eta berrez, horre baloi egin jarrasko gaztozten die. Bagoaz. Hernani, erditxik hor aurularitxekaz, ingure. Ondo, Ondo, Jonbi. Ondo, Taifume bai hor, topera. Buf.
Ondo Matias, zelan sartzen dan, taketalez. Ale, potoko. Ostiko ona, Afte, urteniko da. Bufa, urtenin da, baina gaitxik, Hola eta ez da urtengo. Tomasek ondo lotxotori, baina lotxoto ertainek ezin. Gaztibe faltan da, uste dut. Naguazor ustartzera. Ez da horra zinore horik hor momentu bat denengu eraso bat oindala 5 minutxu. Baina Gernike gehiago bere zela jartitzen, Hernanin zela jartitzen baino, eta seinale hona hori. Atara iso baloie. Esto batara, Geno osta de Bizkor, eskerrakoldo dabela hor geratzeko. Hor jarraitzen gu, kontuz hor, pantaiakaz. Era guztitara sartzen die. Beñat ondo, geratu da hor. Golpie, ez da ditze jolasten, bota itxen da baloie, men ez da bezer. Venga, apurtxu bete bultzen mierda, Tutxera, posesiñoa. Gal batetik bestie, zabala gutxeko da bestie iztue. Sánchez Barcelona, da, Iñaki Ortizeri, venga. Palmea gureta ganera, antza. Pedro Montoya Guillerrin deu. Eskorrez gebarik, ia bertolo batzuk lortzen guzen. Segura, esatetxe, bai, armaiatatik, ez da, eguraldize. Olako erakustaltzek eitxeko. Bueno, ya, Jon Biazkerin mina hartute bai. Lasa, erdire, Matthew Foltz, bera. Atzetik Lasa baloi altzetan, behatzen modun kasik. Ola eta alde zabalerantz, ostikoa. Inigo Laeta, kokotetiko bat utzi, era oso motzien. Jarraitzu itxengu. Metroak irabazten, Gernike, Feta, Olaeta. Ondo hor, Mua Sala, Minasko itxen, Jonbi berreskuratugu. Danagaz, hor jarraitzen gu. Olaeta. Lasa hor geratu inda baloiegaz. Eta bai, geratu inda baloiegaz. Dartxu. Partidure. Bero hor, berbain, bestamar metro de balde.
Eta sortzi, garra minitxu helenengo zatikoa. Utz eta bost, markagailuen. Hernanik. Eroazo aldiz jasi deu. Esto bataten, laburrera, hor berreskuratu ingu. Oso ondo palmeetan, hor fouls. Uste, dizin dela bentzet. Oskar eskure, keinu egin da barrurentza lasa danagaz. Beste bat, Oskar zuten mantentzen, ondo ata dabe, Olaeta kostikoa, nazte asko ikusitxe, afte bile. Mostartzie. Olaeta sartzen, denpori aurrera doa. 30 lehenengo zatikoa beteko die. Ondino punturik ez, markagailuen utz eta bost. Uraldeti mentzet, Hernanik injeben saio bat Genoan. Ostabe, horre, jauzin da. Montoiak errue. Eta otain hori, uste dut, darrun beti arren. Arrezetan, azkenean ostiko ona urtzen du, baina ez da hori joango askorik. Ez da ustartze bat. Egiturie batera, mua sala hor eusten, egiturie batera. Ondo. Fikero bat, Joseko baloie, kontuzon. Afte batu dabe, ez da monostikorik. Oine lan enbier, metro batzuk atxerau. Matthew Fox, buru esartunde. Olatako inbai ostikoa lepora, koldo garen dera, lerroan lehenengo, kontuzor peskan etxeko. Feta danagaz bota da. Ustartzie. Gerniken alde, 31 minutxu terdi. Noriega, Otaño da Orbegozo, euren lehenengo lerroan, Lasa, Jonbi eta Matias. Lanien hor. Lehenengo lerro muduen. Bigarren lerroan. Arlaitz, Otaño eta Beñat. Naus, Hernanin partetik. Starloa da Iñaki Ortiz. Enrique partetik, kontuz. Mua sala. Maloia aurrera atue. Suerterik. Gota mabi mintxu terdi. Ustartzen Genua. Maloie sartzeko.
Genua atzerantz. Bueno, epaieri be horre tarraskadatxo Matthew Folsek, kontu feta balo llegaz. Fetari plakaje oso ona. Aranda beste baina banik. Ondo hori Gorotxe Barria, defensa lanetan. Venga, taizu ba, Iker, zapaldu izu ba, goitxi ba, mamma mia. Venga, Iker, ba, ritmo. Nogeta mairu. Eta Jonbi kanpora. Jonbi kanpora, odolagaz. Horri bilda, lehenko golpiegaz, eta bain bai. Odolagaz, eta bueno. Ia hor, arroinan hartien. Nico Martínez, Kepa Malas, Jon Mikel Ordorika, azkenin Bruno Mercanti, bera izango da. Ez da arroinan hartien ez egon, epinde. Bai, sinestu, Bruno Mercanti, Argentinarra, berriro kantxatan hemen horbietan. Bere periplotxoen dugu Italiatik eta Frantzitik eta hemen laguntzen azkenengo hile honetan. Horrelari fine ikusko buia. Zozerik ezi daben, hortik, Italiatik. Gauaz, botere txu gaur, ustartzien, Buasala katietu dabe, baloia atzetik, hor da fetak zulo handizein deu magunan ensaioa, fetak zulo handizein deu hor, eta magunak, kapitanak, ensaio txue gernik entza parekatzen gauzeko, eta 15 minutxue, betetan danien, eta ustartzien hor, ez da Bruno izen badan, Bruno sarreri gaitxik, baina Ikerrin da takata da ederragaz abantadia hartun da ize forurin eroan guz, gero fetak zulo nabarmena lerro hartien, eta maguna ogitxua etor da burue sakatzeko platerin geratzen dena, eta ensaio haitzeko 5 hemen ondino partidu dau, parekatute gauzek, arauzko denporari betetako 4 minutu geratuko die. Isiltasun apuretia fetak suertidekon, ez da perrez gaurkoan, ostikoakaz, puntu gaitxie. Aixiek sakatzen dugu asko, kanpora, aixie dabil sakatzen asko, bi jaurtik eta bat, bi agara joan die lehenengo Genuak eta gero fetak eta bain beste bat kanpora. Da, esaten gu, gaurkoan, euritxe bakarri falta da, txarduteko gauzeko dino, gehitxau. Motor baloie garbi. Txokolati gorkoan hemen lokatza nahikoa. Laster zetaldekoa dan bakoitza behigerteko moduen eskaz. Feta, ostikoa luze. Barruen antza. Ondo defensan Gernike. Bueno. Guzo bat dau. Da, sufritzen, azkenengo minutxuetan, Hernaniri luzeitxizako lehenengo zati hau. Eskuia Jon Bila, ostabe, josi dabe edo tape dabe bentzet. Sarratu dabe txorroa. Naben dau, ostabe kantxan. Sali, Hernani txiketor dela erakusten etzekoari. Atzera, ondo, bera, bizkorratate, feta, zulora, ez da urtengo, bai.
Eta 18 minutxue lehenengo zatikoa. Ondo, Palmioa, fenomeno urten deu, jokaldizi dago hemen, Maguna terrorifiko. Baina honek Hernanikoak danagaz defendituten dabe, ostabe, Igor Etxebarria, gorkoan defensan lanien ez daketan, Samatikor, Martin Sobileri, Oier Garmendiak, beraz, Igor golpi gauz uste eta abantai egaz gauzela jolazten beraz jokatu. Ola eta... kontu zora atzetxuen geratu da, baloi garbitzen, osta ola eta Bizkoro, Lantxik, neure gustura bentzepai. Ia hor ez dugun galtzen. Ola eta ostabe Zabalerantz, beste alderantz, feta. Oingoan erdirentz, feta, geratu dabe, kontu zor garbitzu. Ez dugu garbitzen hor atzetik gatozenok ondo. Azkenien baloiek atietute geratzen da. Hor topekada bat emon da pare bat 3 metro atzera bota. Mapotxu heleko marken horberana. Ez dela ez da useinik. Azkerengo minutxuen gauz, arozko denpori eso, zer luzetuko dugu hor aldaketik ez eta, baina askori pez. Hartzeko denpori oin. Ez da izen munduko lehenengo zatirik onena, historiko Rubiko lehenengo zatirik onena ez da izen, hori argi dau. Baina, bueno, ja, zigortu dugu zera prue Hernaniko aurrelaritxek batez be. Bigarra zatireko lana akumuletadan kontu saltoan, ondo, benetan hor, Hernani, tutxien, kontuz. Honek, ez teko bi hurri garbitzekorik, hor, joan da, enganetik. Luzapenien sartunde, ia aukeraren bat, dekogun. Eraso negaz, azkenetan gauz, Bueno. Tutxe, ia posesiñoa eskuratzen dugun. Atzeraino, ondo, erditxetik. Itxieskero, barrureño. Etzeraino, kontuz Maguna, Remaziu, Oinlasa. Ola eta, ostabe izturentz, handiko galerantz, Trenales hor etordie, ez da pantaiarik. Bai, pantaia da, bai, ni betzat pantaia dauela, baina segitzen itxikeran. Hor kurtzetan etor da, baloi emonezien, gero urretik pasaten da, gero pantaia itxeko aukerak handitxu ez. Hori baino gehiago, honegaz danagaz, Montoiak, atxeden aldire, kasetania usnartzeko denpori dauen, apurtxu bet refreskeu zintzurrek eta menga otoz bueltan ostabeia bigarra zatizek zer emoten daben. 5 eta 5, urbietan, untxarte. Bueno, bagatoz,
Bagatoz, bigarren zatireko ia isiok laguntze oskuna oin lepotik emongo osku hor Gerniken azbidien. Eta ikusko ia Hernanipe aurkizen zerdekon, zez aurrelarizek ez dainik herri monetan eusko daben partidu guztize. Ez da gauzie errez. Montoya ja prest. Eta hemen geratzen dena da baloie martxan ipintxie 15-koak be. Berreskuratuko guz, Josoa Gurutz, San Miguelek ia ze ata daben, 15-koan, Noriega bategaz, 2 Guaitxotaino, 3 Orbegozo, 4 Arlaitz, 5 Beñat, Iradiz, 6 Gutierrez, 8 Txoto, eta 7 eta 8 Txoto naizek, ertainetan hausize, 8 moduen, betiko moduen, gero behatzigaz Genua, 10, Bruno Mercanti sartunde, Bruno Mercanti hor, zentro moduen gaurkoan, buf, erdilari moduen sartunda, arroinan lanak alde batera utzi, eta lerroa puskatzeko. Ordua Jombi, atzetik dator, Matias, geratutekotan dabiz. Eta maitxukot, Peio Amarregaz, Tomas Amaika, Iraz Garmendia, Amabi, Igor Etxebarria Amairu, Matxinko Jadu Amalau, eta Oier Garmendia Amabost. Eta ikusten dautene, zor aldaketa gabondie, Inigo pase da uste dut. Urkijo da falta dana, ez? Ia purbete konpontze garen. Bai uste dute ia zelan, endogu zen aldaketok. Bai, Urkijo da. Eta hor aldaketak suposatzen da behorrek 15-koan. Eta joko zabaltzaile bebai aldatu deu. Bueno, horre antzasakatzen Matthew Falls. Oine zelan koloketen dine eure bebai kontu zerditxetik, minein barik. Ondo sarratu erdizez, euskuen oine sartu nerditxetik baloirik. Atxera osartu, hor Matthew Danagaz. Esaten dabe zuzen sartun dala, ia baloi hori. Bolantza dauen be, sostikoa. Bueno. Txoto golpezkan bat abdera. Hernanik. Hemen zulotxo tope deu. Potik, Afte. Afte zutundu inda, Afte bera, laguntzi bierdeu. Olaeta bera kostikoa. Kampoan dau. Aizie gor. Foru partetik, oine lepotik eukiko guila. Mesedegarri suerteten dan. Ustartzie. Bai, Bai, Martin uste dut pare dala ego moduen. Natzatik Inigo Laeta, na zentroak Koldo eta Bruno. Horretxetik apuru eta apurtxeko goiza, bareko zien hor eta pentsamentutan. Otuz hori gerrin dabe. Noriega. Aurrelarizek lanien, Matias denan hartien. Kontuse Genua. Ari boteretsu da, naiz eta txikiz eta harina izen. Jaltzetan, ostikoa, ostabe, altu botaten deu. Denpori emoteko. Neukoz kanpokoa. Gerniken aldeko baloie. Ez, agatarap, nipitzet. Neukoz kanpokoa mundu bela, baina ez, Montoyak. Pantaia horro batu da bela baten bat, baloi barik. Agatara, laguarra minutxue, 3 sartzeko aukerie Genuak, izaten gu gaurkoan ez da perrez, 5 eta 5 markagailuen, eurretik gure de pare Bernanik. Ostikoa, bueno, erdiratute dau, baina urruntxu dau, ikusko gaur bedarrun edi hartun deu, alanda be aixiebe kontra, gaurkoan, ez da perrez, ia, espezialistek eure die, jaurtitzerako orduen, eskuia.
Amabostekoan oin aldaketak ez, Lasa dago bategaz, da bi Jombi iru Matias Sánchez. Lau Oskar Astarloa, bost Iñaki Ortiz, 6 Mati Fols, 7 Maguna, 8 Muasala, 9 Iker Olaeta, 10 Feta, 11 Afte, 12 Koldo Baranderan, 13 Martin Soubil, Olaeta 15 eta 25 Bruno Mercanti. Urkijo, Aurkizen. Zaitasunea. Ostiko bajutxue, buf. Bueno. Bajutxu joan da baina. 3 punto moteko bestien. 5 eta 8. Bigarren zatize guztize dara aurretik. Eskuia. Animoak saliek. Venga, hor, behien, gogor, Hori Hernanina da. Genoa Nostikoa. Muasala batek ezin, bigarrenak betik, hirugarrenak goitxik. Baloi Olaeta. Eusitxe. Alan dabe Feta, zelako minitxen dabe Fetak. Badoa Feta, eskeitxe galeraino. Ondo recepzioa Martin zutundu inda, obatu izko baloie, komeriziko, baloie galdute dau. Egituri eratzen Hernani. Koldo hor, urte dimero hor zikoldok, kanpora gure dugu eroan. Bueno, zigor golpie. Hor, albotik bat beti sartzen da buretoker. Nahiko zigor golpe oikoa da. Eskuia Niko Martínez behantza sartzeko prest. Jombi lehen golpigaz da. Nik ustote aukeratu izango dela. Postuko aldaketi bai. Jokalarik gaztiek, Hernanik, Sarasola, Mikel Pérez, Meaza, Sevillano, Suma, Larretxea, Iñaki Leonet. Este asko hor ordezkoan artien, juvenilek edades behizengo debaten batzuk igual. Gernik epe antzekoak bagabiz. Eta erantzun hona, pasan aztien ikusko guia gaurkoan be, ordezkoak partziala nahiko garbize. Hernanin aldera joan da obala zuzen, oingoan lasantzat aukerie. Bueno, oia zenbateko haitzen gun. Hore Txaniz, bai, uste dauela urtetako prest. Txaniz, bueno, egon moduen bada urkiko joan da beraz Afte, edo besta aldaketarik ez daitiko da baloi altzetan be. Urkoan Iker Olaetan partez. Iker errimotxu da moten. Estopetetan aldatuko da benik. Eta Iker bera. Ordoa Muasala dana kontra. Baina honek Hernanikoak gogorrekin dabe. Oskar Bultzein. Beste ritmo bat sartu dugu oin, Gernike daiko agresibo, guztetzeat. Horre, ondo perketu diten. Muasala, gezkei, keinoen Fetak, zelako minitzen daben Fetak lerro hartin, Ezke Feta dekogu erdilari modu jokatzen kasi olako jokalditzik eitzen Inigo Laeta galtze, beste Iker Olaetan txat, oingo gorkoan ostikoa ez da urten, kontuz. Ondo hor, baloie hartzen, Genoa bizkorra da. Bai, ez da konturatu. Iñaki Ortiz, genti egotutxe gonda hor. Eta kontuz hor golpiegaz. Eta goli gontzakon. Eta beste hiru sartzeko aukeri, Aldaketie, Afte, azkerin ego aldaketie da.
Iker benaiko politxo bilda, beraz. Jarraipen bat emoteko. Genuak beste 3 sartzeko aukerie. Mina hartun demen. Gol pikaz. Horiega, nor da? Horiega dalakoan, baina... Ez. Ander. Mina hartunde. Eskubu genua ia. Prestatzen. Siltasuna porbetia. Buf, beste bajutxu da barrure. Buf, negarrez, heldu die bitxek, baina 6 puntu die, negarrez, edo ez negarrez. Bigarren zatiko 10. minutxue. Eta 11 arte joan die, bueno, hor, saspizan azpitxik gauzuen, saio da transformazioa. Beti prest, sartzeko hori bai. Sakiek iaz pasetan da ben, bai, pasein deu, venga. Txanez, ez dakit undaben baloi bez, nortzu dien talde bakoitxekoa, Peostaz, Genua, Zabaltzen. Oro txoto beranak itxen. Garbi dau. Txaniz. Taixu baloie. Errekadu ekizten bat abestire baina aurrelarizek. Ufa. Min dego. Minegaz dago peio. Den golpi ustotik erola eta gaz joan dan jokaldizen hartu da bela. Da, ez da horre aldaketaren bat egongo dan. Bai, peio badoa, suma uste dala, sartzen da. Jon Zumalabe. Kantxara ostabe, usko bila. Eta Jon Bibe bai, Niko Martínez hartuko da. Oine Genua pareko da joko zabaltzaile, beste profesioniotariko bat berana. Eler ditxik. Oine, suma ikusko gu, neko garbi momentuz. Jokalari gaztiek, erranik, ikusko bila. Mua Sala, Iker Olaeta, Bruno Mercanti, Danagaz Argentinarra, Gogotzu. Bueno. Zen metro, bueno. Ogota biko lerro barruen, ez da txarra, venga, 13 minutxu bigarren zatikoak. Gau brometarako denporarik hemen, urbietan, hor eskomailie, jokoan. Tutxe. Atzeraino, ondo, Matthew, egituri eratzen Gernike. Ja hor, egitura hori, pasan aztien be txurona, mogen unolako egituraka, soin kontu zataren bierda, Oskar Barrutik, laguntzi bierdeu, benka lagundu hor. Iker, baloie bile, atateko prest. Lasa Danagaz. Hankatipeo batzen dabe, Donostiarra, Iker Olaeta, saltoan, feta, pantalla hor, Bruno, ez du esan ezer, gure barik izan delakoan, Matthew Falls, jarraitzen gu, azkenengo metroak,
Zelako baloia aurreratue. Sufriten da Bernani, Untxe da gure momentu, nik emetik bentzetik erte hot. Amabos garren minutxue, untxe bigarren zatikoa. Eta hor, Gorka Sarasola sartzen da. Noriegan partez bat... Bai, bera jakingo deu, bera bakarrik. Bat moduen hor Matias enpanien. Ustartzie. Gehiago gora, Ustartzien, gehiago gora, baloie. Azkenengo metroan da jokatzen Hernani, ostiko bat ezin emon, ia golpe barik gauzen. Gogor joan behar da, Ezingu agresiboak izen behar gara, erasokorrauak izen behar gara, eta zentzazio, gogortasun zentzazio goiz hau. Horretan baloietan eurek danagaz datoz, danagaz igerten da, gitxibadan beha aizegaz, eta geuk Begire gote baino gehiago, izen behar da hau, Gehiago gara, igerten da, untxe behia Ustartzien. Niko Matias eta Lasa, boteretzu egidie, benetan irurepe. Horra, apurubete freskotasune benikona igerko da, Jon Milana. Horra aldaketetan. Ezetz. Ustartzia apurubet baztertuko dugu, kasiki guretzatu beto. Zabaletin leku goizo, noteko. Animo. Amazazpigarren minutxo ebigarren zatiko amaika eta bos galtzen goaz. Ensaio bat, egupe bai eta eurepe bai, baina zigor golpe bi, genuak. Paseu, ensaioa berak induz, beraz amaika puntu beranak. Muasala ikerola eta zabaltzen, Bruno hori lasutxue, koldo lerro hartien, altutxu hor, baina legezko antza, koldo zutu imantzen dena zerako jokalarretxe dugu, erdilari moduen. Hor da Bruno besteraz da, venga, baloie katara Iker. Hor Matthew, garbitzi berda hor, askatzeko baloie. Animo Iker. Hor da Oskarrek bere finta klasikoa haitzen deu. Zutunik, baina atzeranz gatoz. Ondo hor, baloie askatzen. Oso ondo, baloie bizkor. Martin, laguntzi bierdeu. Ondo, defensan Hernani azkenengo metroatan dana moten. Venga, mua, hori da zure metroa. Ez da, azkenengo metro horik ondino. Venga, Bultz. Bertan dau, baten batek topekada bat emoteko geratzen da hor. Atzerantza, Kenyuen, barrutik, kanpotik, baloie peskan. Azkenengo metro oztabe geratzen da. Mamma mia, oin bai, ez oin ganera joan gara, obatu behizkue, zigor golpie. Neko limitin dauz, ez da izer nabarit jute zuen zuek, baina jokoz kanpoa, diagonalin sartzen, oin partido geratzen. Epa, sufriten da Hernani. Gernikek gehiago Bultz. Ikuskoia partidu hau langeratzi ebe Hernanintzat mesede sufriduten dauz. Sarasola, Otaño, Orbegozo eta danak hor eurrekaldien. Da, atxeden agaz arnazia hartzeko. Hori dago hemen. Gotzonek dino bera arduratuko dala, kontu edala dara, así que partidu beratu deu, jarraitzeko moduen. Venga. Ostabe.
Otzitxu indeo jokaldize holako gauzek, eta apure futboleru da hori gehiago errubildari zena baino. Hori da hemen, hogei minutxu eutzi dabe Hernanikoak ensaio hartu barik, igar zatianetan. Naganera, 6 puntuz hartu. Puntu bakoitza hemen, urrezkoa da. Mua sala. Horkati dute dabiz. Burrukan Baloia galdute, zigor golpio estabe. Nik ez da izatxik ez da botaten bat, ensaio de castigo emon. Bilurredeko ensaio, bueno, baloia atzetik, etxani, estabe, zigor golpie, ez dago 10 metrorik, zelerroan egon bierdie, bainazteko, beste zigor golpe bat, nik ez da, Honek gauze kontran, nik uste erreza opitet eskola, erreza bitxesko ez. Ja, zigor golpe asko, ez ezagotxo, ez ema bidere zigorrezko ensaio bat, ensaio kastigo esaten dena Moskuen. Uztartzi eskatzen dugu Ernike Barrureño bultzeitzeko prest. Da, niko, ja, eurek berabotaten badauen, ensaio bat emoteko moduen ikustu dute. Ez dago nik idea askorik onena, baina hemen ja berbak nagusize die. Limitien dabil, Hernani defendi duten, diagonalatan sartzen, eurrez barik, metroak bez, jokoz kanpokoak bez, goitxi bera. Ez dugu errespetetan rakabez. Orduan Mua sala laguntze bierdeu. Hor sartu gara lokatzartera. Iker Olaeta. Hor guazostabe. Limitien dago defendi duten Hernani. Ostabe Albos. Olaeta. Bat bierdogu hor apurtzen dauena. Buf. Eta Baloia Montoiak Gernikeri eman gotzo. Eta gaur kontra Montoia bere bai. Pedro, nundi sabiz ba. Benka. Remonten bie dau. Azkerengo minutxuek. Gogorrak engo diemen, Eta bigarren zatikoak. Jokoz kanpo Montoiana guretzat tutxe. Hernani eta Gernikeko saliek. Venga, va. Bultz. Buf, horra, ostiko agaz, kontuz. Betxo. Lotzagarrez da, ontxe deitxuko da guzti da, bai, baina, ganera, kanporatu izango da. Bai, kanporatu izango da. Marbegozo, bla, bai, baten bat, ezke gitxienez hau da, ezke gitxienez da, eta nik zigorrezko ensaioa urrun ez dut ikusiek izan, jarraitzen gun, geusie da, otzitxuten da bizela partidue, berabota, partidu geratu. Bueno, dana moten da bizela argi dao. Uztartzik gudeu Gernikek, ganera oina aurrelari bat gitxia, sartu biko da hortik aurkitzik da baten bat. Lander dekoie, edo bueno, Beñat bera da, Otxoto bera be arroi moduen. Bai, aldaketingo dabe. Aldaketie. Hemen, Hernaniko potokoak ostabe kantxan. Eta lau bigarrezatikoak 16 arausko denpori betetako.
Hernanik ikusten dugu garaipena eskuen dekola, defenditzi dela, gatzen hain dekola, Gernikek ikusten dugu urbil dekola garaipena bebai. 6 puntu pasetako ensaio da transformazioa berdie, hor gabiz, naita ezin, egitura ona, zigor golpe, garbize, ostabe, bueno, hau lamentable da benetan. Ensaioa, bueno, ensaioa Magunak. Venga, Gaurkoan Magunak ensaio bizepe bai. 10 eta 11 eta 2 sartzeko aukerie. Eta ondino bat gehiagoaz gauz. Min hartunde oingoan behienganien. Uste guti da lander. Baina dana, jokaldi motza izen da, ja, kirol moduen, robi moduen horre gauzek hainbeste zigor golpe eta kastigoari geratzie. Oda Bartolome, kontetan, Montoiari. Vale. Ensaio pongo da bebentzet, ez? Ensaio esto escogenduko, nonbait. Txerone, hone bizegia esaten da ben, Bartolomek. Hor da Montoya, bueno. Mamma mia. Bai, momentu bat, ez, ja purete dudetan egonaz zer ingote da ben, baina ez. Ensaioa badekogu, leku eskasa benetan ostikoa joteko, baina ostiko garrantzitsua eurreti paretek alorregaz estiko gaz. Eta animo, zeta, ez da berrez, baina venga. Ostikoa... Venga, hombre! Boh! Sinistu bezaitxeko moduen, agara, zebek ikusi zue, izendan moduen, hemen ez da besterik. Baina, eske, sinistu bezaitxeko moduen, eske esto sinisten, Mamma mia, agara, ez da egitamenteko hona ize 2 puntuek. Hernaniko inia zenbat kopla da kontu ataten dauzen, 14 gauz dauz. Hernaniko taldekoak, Matiasen parte eskepa malas berdator. Postuko aldaketie. Genuan ostikoa laburtxu, bera joan mierda. Kontuz horrekaz, baloie. Eure zela jarretin sartu bigara, aliketarinen. Venga, horre fintak askontuz. Bueno. Hernani, posesioaz defendiuteko beztaipa. Hernani momentuz, nik uste dut ideia bardinagaz jarratxuko dauela. Partidu irabazitxe deko 4 puntu bentzet. Hor dago Gernik zigor golpe batera, zebez. Putzen debe aurreti paretako moduen, baina putzen bierda, ikusko goia, 10 minutxu 11 geratzen die. Bueno, Hernani. Bueno. Honek ez da bizeka ezin ordan ataten bez. Eta honetan
Maizu edie. Bueno, beste aldaketa bat, Eneko Zabala sartuko da, prue freskotasun emoteko hor, aurrek aldizen, Malas eta Eneko Zabala jagorkoan gehitzuten taldieri, gehitzutetzagun apruet, taldien gehitzuti asko izeten da, honetan minutxuetan. Ia hor, venga, lehenengo baloie. Garbitzeko, eureke fuertia datoz da kontuz. Ikutute gondantza. Muasala bata, bestie, laguntzi bierda. Iker, Lepora, ondo Hernani momentuz defentsan. Oier renostikoa, bera jarraitzekoa. Bueno, Eneko Zabala hor. Eneko Zabala ia sartzen dan, Hor, olaetako batzi ez. Hoi, hau da, berak, ostiko eman bideo. Venga, ánimo. Zer, bestila konpontzen hemen Meaza eta Malas Epa, ameti pareko da Montoya Por asko paseten guztartzitan Larrei Eta ensaio marratik urrungauz Hori Hernani gure deu Ganetik abiz, baina Kontuz egotik Bruno Mercantio arrankatara, fenomeno. Eta barrolarizek. Jokatzen Genua Zulora. Marraten dugu, bardin, alizen dugu, Eskerrak. Bueno, hogetan bi, 8 minutu erauzko denpori betetako. Da, guaitz otaino baba uste dut. Hor dator Iker. Iker Sevillano. Eta Hernani kontent momentuz. Gerniken zelai erdizen, ensaio marratik urrun. Tutxe. Atzeraino guaz. Ona, Tutxe, Kontuz pantaiakaz. Zepiten dugu, ba. Jokoz kanpokoa, bueno, ez da txarra, venga. Venga, Brezela iniz guaz. Atara en mierda, atara en mierda. Ez dugu atara, Ostabe Lepora. Maguna perro paritxu beraritxi bari berak itxideu. Nordaik erola eta Alturiegaz. Tutxeurena urrunga 6 minutxora eusko den peribetetako ez gara hor biltzen eta Ostabe berreskuratuko da berreskuratu da ja. 15garrena 10 eta urrun ensaiotik Hernani lanak ondo eitzen.
Masilla atzeraino, ez da partzialik, bai, partziala. Eta... Oso gitxi gabiz jolasten, oso gitxi gabiz jolasten. Horrek eskaz. Amasei gazeurek. Azkeneko jokaldi zebe amasei gazeurek ningo bien. Horre, kanporatu sartu danien. Bueno, horre paseten die. Txarren izikor golpi dago eta biko lerran pare gara. Bueno, azkenengo la minutxo gara eusko denporagoak. Hemen ez dago besterik. Erdire, ezin da sakatu horra irien. Hernani Danagaz defendi duten. Zigor golpikaz bekontu zeuki behar dabe, sostiko batek partidu sartzen gaitxu. Ja, protestetzen daben. Denpori aurrera doa, 3 minutxo erauzko denpori betetako, da ez gauz. Maloi jabetzi alik eta harinen, kuskuia txeran urruntzen daben, obala. Venga. Posizioa ez dugu hartzen. Posizioa aurrena, bita erdi arauzko den poriek, eskuratuen bergu posizioa. Zutuni mantentzen da egiturie, Danagaz Hernani lanak ondo itxen. Ez gara kapaz, utz bat behartzeko. Lepora, iaoi, baten be. Ola eta Zutunik, ola eta bera. Ondo garbitzen. Feta garbitzen ondo, zigor golpie, venga, jolastu inbierda. Venga. Venga. Gara urbiltzen bez, zelako sentzazioa dekot impotentzizena. Sufridu besta bengo. Ezkenengo metro eta hor bat ia dekogun. Bat biergu, zigor golperen bat, Soser. Ezkenengo marmintxoik apenas bi jokaldi. Gotabiko lerroa sartze garen posizio honegaz. Ezkenengo minutxo erauzko denporakoa. Partziala momentu eskazenien. Venga, zigor golpie, venga. Berbaitxerren, aixie bestu gukiragun hor eustartzien, o tutxien. Da, ez da jokorik, ez da ensaiorik, ez da besterik. Baina ez da betutxera, botako dugu baitxe futbol zelaiz eta baitxe errekar arte bierbadan.
Tutxatoteko ja, bitxu, minutxo erdi geratzen dara esko denporetetako, minutxo erdi beteko da fijo. Teko prisario apes, Hernaniko agertu biztit genor, markatan. Bo. Estatos. Oinetzen di Hernanikoak. 20 segundu baloi urten danetik. 25. Hori, ize minutxo erdi, laburrien posesioa ziurtatzeko. Ez teko baloiri posesioagaz defendi duten. Aurrera arizekaz, dana mongo dabe, urbil ikusten dabe garaipena. Lusapena baino ezak egeratzen. Eta gorkoan zori joan duen bierda, Hernani taldi, Eta bebigarren zatitze bota dugu gorra, epaile baimendutzie dana. Zulua arditxeti da kontu zen, saio baldatorri ez. Feta de Txaniz agertu dio hor defendi duteko, baina baloion dio Hernanina da, ez dugu hartzen. Ez dugu sartu euren agotabiko lerroan bez. Saio indogunetik. Da holan ezin da. Berro eta bat garre minutxue. Oinondek danak eba minek euriko da beze atzaskolatako ape bai, belarrikoak, begikoak, eta ublietako minepe bai. Ez dago denpori geratu dara Dino Pedro Montoña, baina denpori geratziek partidu otzitzen dugu. Dana Hernanin alde. Da azkenengo aukeri ebe. Ez dugu aukiko, ez dut ikusten, Impotentzizegaz, neube apurbe kontagizenaz. Da, punch apurbe falta izaku horre. Eta epa, pasan azten topera ibil ginen. Oingoan Hernanik. Lehenengo garaipenari jarraiari eguretzomon bigarren bategaz. Eta salvazio postu horretara urbildu. Bueno, hor kiropraktikoak eta danak eitzen. Bertati besatuko batu da egitxu. Bueno, 42 minutxu terdi arauzko denporatik aurrera, Arnase hartunde Gerniken zelai hartitzen, da posizioa geurie. Hemen ez da ostikorik balitzoskorik, Hemen balentegiren bat enbierda. Jamua sala azten dan, bat, bi, baina Hernani danagaz defenditzen dabe, danagaz. Damua sala baino gehiago bigu, zia Bruno Mercanti, hor da Bruno, osta belerra apurtzen oso ondo Argentinarra danagaz, danak daro azatzetik. Venga, fenomeno, metro asko, venga, beste bat biergulakoa. Mua sala ostabe, nundauz, urten dienakoin, venga. Ostabe, Etxaniz, aurrera antzen bierda atzeraz barik, Hernanik lerroa mantentzen dugu, Ostabe, Bruno. Bruno geratzen dabe, Hernanik garaipena ikusteko baino urbil, dana mongo dabela, dana eta gehiago, esteko nabe mongo deu. Azkenengo jokaldize da, utzen bat ez bagu behartzen, hau holan txik amaitxuko da, Minutxo asko, ja, paseta erauzko denporatik. Hernani kanpora gure deu. Gernikek metro gitxi. Eta buinoek zulorik egiten, baloi bardinek hartzen dabe da nekatute. Eta oini, Inigo, hor da Inigo Laeta, azkenengo jokaldize Inigo Laeta, geratu ingo dabe. Oi, hene bada, kanpora dago amaitxu den. Bueno, hor eukigu, Inigo Laetan azkena. Eta jarraitxu ingo gu. Bai. Jarraitxu ingo gu. Bueno, jarraitxu ingo gu, Tutxe eurena da. Nik ez da etxe, berroga eta lau minutxu terdi dara guz hemen. Esteren batia.
Eukitzen gun, horre eukigu eginiko laetanena, kasi esperantzakaz, baina mundu bet, geratzen den saio marra arte. Ez da gure jolastu bez. Hogeta biko lerroan pasilloa, bueno, zelako kontuek, 45 minutxue. Laburretik, baloie berreskuratu inbigu lehenengo zozeritxeko. Horre, trampa guztizik nahi zen guzein. Kanpora gure eta bota, da maitxuide, 45 minutxu terdi, 10:11 da Sorizoak amotik geratzen da, Hernanik honegaz animoakaz jarraitzen badaben, gerri emango dugu emetik bukarara arte. Bueno, datorren aztien Valladolidera Gernike, Brakan kontra, eta Valladolidekoak Salvadorrekoak Hernani ere. Suerte hon bat, Valladolideko talde bizen kontra, talde bizeri bebai, Hernaniko hortik atzetik apurubet suertiekon, etzekoari, bueno, animoak, pasan aztien honenak ez ginen izen, gaurkoan betxarren apes, hemen segidu inbierda lanien, dana emon, eta suerte hon bategaz, urrengor arte, hemen partidu etzien martzoan izango da batkon kontra 18 garren jardunaldi zen, martzoan 14-15 asteburu horretan, beraz suerte hon bat eta ondo segidu. Gezurrezko bizitzak, benetazko eriotzak, musu eman ezkaiola honi bizi gara gubai ameslari. Desirak ere lurperatuz, nahiak deus estatuz, azalkeriak goraipatuz, txurikerietan txuritu. Enterrando deseos, anular voluntades, ensalzar falsedades.